Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Arizkunera hurbildu da. Jon Zubirirekin elkartuko gara eta berak erakutsiko digu herria. Ondoren, saioa bukatzeko, Ane Barkosek Nextcraft elkarrizketatuko du. Eta gaurkoan gazteratu saioan Arizkunera hurbildu gara, bertan Jon Zubirirekin elkartu gara. Egunon, Jon? Egunon, zer moduz, Ibai? Ederki. Konta eguzu, eguzu pixkatola aurkezpen txiki bat zure buruaz. Bueno, pues ni Jon Zubiri naiz, Arizkun herriko gazte bat, eta hementxe nago. Gaur gure herriko bitxikeri eta bertze gauz batzu eta solasteko prest. Ikusle haunitzek seguro badakitela, bertze batzuk agian ez dute jakingo, ez dakin horreri, non dago kokatuta Arizkun? Pues Arizkun Nafarroa iparraldean kokatuta dago, Baztan baiara nahin zuzen, eta mugatik arront hurbil, zeren hemendik gutire batugu adibidez Baigorri eta Ainoa eta bar. Eta hoxe, pues Nafarroa iparraldean, Baztanen. Eta populazioa dagokionez, zenbat pertsona bizi dira bertan? Populazioa ez dakit hain zuzen erran zenbat garen, baina 800 eta 600 tartean garela, errango nuke. Herri txipie da, baina bueno, ez da Baztango herriko eskorrenetako bat da. Eta hauetatik gazteak badire? Zenbat izango ziren maso? Bai, gazte handana bat gara egerran. Adibidez, bestetako, kuota haunitz pagatzen dugu bestetako eta bar, errango nuke 50 eta 60 gazte inguren juntetzen garela. Eta egia da, gero eta gehiago heldu direla, izan ere behitiko generazionak 10 heldu dire. Asi que, mendik beste 2 urtetara honi gazte gehiago izin gara. Eta Arizkunek kaleko bizi handi badu? Bai, egierran urtean sasoian arabera diferente izaten da. Udan erteko moden kristoin giroa bada, bai errekan, bai herriko estatuen onduan, gazteak, aurrek, gurasoak, deneta ibiltzen gara. Neguen itzeltzen da pixket, baina orokorrian zuzenpiden erango nuke asteburutan beti badela, eta uden astetartez ere giro arronpo egite izaten dela. Ikasteko aukerak, bertako gazteek eta aurrek non ikasten aldute? Pues nik uste Arizkungo gaztek, hasiera batean denek bezala, nik inuen bezala ere adibidez, Arizkungo eskolan ikasten dugu, 6. maila arte, eta gero 6. mailatik aintzin lekaro zeragaten gara. DBH-in eta DBH ondoren, pues nahi duenak edo erdi maila bat, laboralean, beran, batzuk Iruñera, bertze batzuk ordia batxillergoa egiten dute, eta batxillergotik aintzin, superior bat, grado superior bat, beran ere, Euskal Herriko Gasteizera gandire handana bat, Iruñen ere bai, nahiko hurbil arteko moduan. Baztan bai jalan bera ikatuzu batxiller arte, ez? Eta, nahi baizun ere bai goi mailako edo erdi mailako ikasketak. Hoxe, bai, unibertsitatera gateko adibidez ja Baztanetik atrabearra zara. Eta hizkuntz ereduetan dagokionez, zein da hautatuena bertan? D eredua, hau da, euskera eredua da nagusiena, gu izan ere oroitzen naiz ni lekaro zen ginelaik, 2 hiru klasekinen D eredukoak, eta zein da bertze eredua? Bai, erdera ereduan, klase bat zen, baina nabarmena zen D eredua nagusi zela, poliki gehiago ginen. Eta laun aukeretan, bertako gazte, dituzte lan egiteko aukerak? Errango nuke baietz, izan ere lagun gehienak, herriko lagun gehienak, Baztan, bai Arizkun, bai Baztan mailan lanian daude. Batzuk Argingoan, bertze batzuk, sagarretan, ofizinetan, bai. Haunitz inguruan dautzi, bertze batzuk, adibidez, bai Iruñera Gamarra dire, lan igual bertze lan mota batzuk itera, baina bai. Lan eskaintza bada Baztanen, eta Arizkunen. Eta orain kirol eta kultura arlora pastuko gara, ze aukera ditugu, bai Arizkun mailan, bai Baztaneko bailara mailan? Baztan mailan errango nuke ze kirol bat dugu, futbola, eskubaloia, pilota eta rugbiare bai,
ni adibidez rugbi nahitzen naiz, eta Arizkunetik gaztean dana bat gara rugbi nahitzen garenak, eta bueno, hoi arronpo egite duritzen zain neri, izan ere gero denboraldi sasoian elkarrekin gaten gara partidutara, herriko ostatuen kafe hartzen dugu, elkarrekin partidora, eta hoi arronpo egita da. Gonbidatzen dugu jendeai, apuntatzera? Bai, noski, beti urrengo urtean erronka polita izanen dugu, izan ere azken urtean bastan taldea lehenbizikoa gelditu zen, Euskadiko bigarren mailan, eta lehenbiziko maila honetan erronka polita izanen da, eta orduen nahi duen guztiari animatzen diot, etortzera, lekarozera, abuztuatik aintzin pentsatzut hasiko garela, eta hoi da. Edozeinek animatu nahi badu, taldeko edozeinekin kontaktuan jarri eta aurrera. Eta kultura arloan zaukera ditugu, bai Arizkun mailan, bai Baztane mailan ere? Pues Arizkun mailan duela urte batzuk, Arizkun bertako herriko kultura elkartea sortu zen, eta bai, tarteka ekintza batzuk antolatzen dituzte, hitzaldiak eta bar, interesgarriak direnak. Eta Baztan mailan ere alakoak izaten diret, talde ezberdinak, hitzaldi informatiboak. Dantza taldeak? Dantza taldeak ere bai. Bira, adibidez, aipatzen alden zerbait, orain Arizkungo gazteak, berriki ezpata dantzan hasi gara, herriko bestetan ezpata dantza dantzatu ginen, jende oso arronkonten gehitu zen, ekitaldi arron polita, eta pastu den astean, Amaiurren ibili ginen. Amaiurko bataiako 800. urte aurrena zen, eta bertan bildu ginen Euskal Herriko leku ezberdinetako ezpata dantzariak, eta bertan ginen, eta ekitaldi arronpo egite izan zen. Baztandarren biltzarran ere bai dantzatu zenuten? Bai, Baztandarren biltzarrean sagardantzan ibili ginen, hasi Arizkunen erteko moduen bada dantza kultur bat. Eta orain, aisialdira pastuko gara, bertako gazteak, nola ematen duzu denbora librea? Pues orain adibidez udan, eta azken sasoian iten duen bero handi hauekin, kirol pixet iten dugu, izerdi pixet bota, eta gero errekan biltzen gara. Errekan freskatu, trago batin, alba da, gero herriko gauz ezberdinak iten, Baztandarreneko karroza prestatzen, ezpata dantzako ensaioak iten, eta bai, nahiko gauz deixente izaten ditugu iteko. Errekadagateko hortan, gero segurazki aipatuko duzu, baina baduzu txoko polit bat, ez? Bai, txoko arron polite da, arront interesgarria. Eta elkartzeko, zeuturak izaten dituzue? Elkartzeko, pues, edozein momentuten elkartzen gara. Atxaldea pasteko, gauz ezberdin eta solasteko, bestara atratzeko ere biltzen gara. Bai, nik uste Arizkunen, bai, igual Baztango bertzi herrietan bezala, atratzea gustatzen zaigun, lagunekin egotea gustatzen zaigun, mendire joatea, buelta bat ematea, kalekumiak. Eta bestagun batean, atratzeko ohitura hori nola izaten da? Zen izaten da zuen moduz operandia? Pues goiza errango nuke bakoitzak bere airera iten duela, bere ingiarrak iten dituela, batzuk entrenatu, bertze batzuk lanpare batin, rekado batzukin, eta gero bazkari edo kafea ondoren elkartzen gara, eta zerbait egiten dugu elkarrekin, edo errekaragan, o txapuzon bat bertze leku betean, leku bet bisitatu, eta gero ja Ilunabar aldera bai afariska batin, eta trago batzukin, eta gero ja besta den toki hortara hurbiltzen gara. Eta harremanak, nola sortzen dira herritarren arteko harremanak? Pues egirran herriko harreman hauek txikitetik finkatuek daude. Izan ere herri txikia da, errandatzuten bezala, 800 biztanle inguru, eta txikitetik denak ezautzen gara. Orden badakigu bakoitzan gustuak, norden hau, bertzaun norden, eta orden txikitetik arrontongi eramaten gara, eta harreman horiek ja inek dautzi. Eta geografikoki bertze ze lekutako jendeakin harrematzen da Arizkundarra? Pues Baztan baiaran sartu gaudenez, Baztandarrekin asko, eta gero barridekin, malerrekakoekin, badugu tratue, bortziriak ere zaunek ditugu, eta bai gero Iruñan ere zaun betzuk ditugu. Erran duzu, bertako gaztak elkartzen zaretela, errango zenuen
bai Arizkun mailan, bai Baztan mailan gazten arteko elkartasuna badagola? Bai, nik errango nuke, baietz, beti ere igual herri batzuekin hobera ematen zara bertze batzuekin baino, gu adibidez erratzutarrekin arrontongi hartzen dugu, ondoen baitire, eta nik uste bai baden elkartasun moduko bat. Izan ere, Baztanen Arizkunen bezala denak ezagutzen gara. Eta, bueno, aldarrikapenak izaten dielaik, nolabaiteko arazoak eta elkartasun hori ere erakusten da? Bai, nik uste tokatu dela mugitu garela, bai erdizeko aroztegiako afera horietara, bai beti ere herriko kuadrilla bat juntetu gara eta mugitu garela. Orduen errango nuke elkartasun bat badela. Izan ere, Baztan azkenean 15 herri gara, baina herri bat erteko moduen gara. Orduen elkartasuna erakutsi behar delaik, erakutsi beharra da, eta nik uste hortan ongi jokatzen dugun. Eta ze gazte mugimendu aurkitzen dugu hemen Arizkunen edo Baztanen? Pues badire talde soziala sortu zen berriki, neska feministak ere orden badire talde ugari, eta hoi arron importantia da niretako, zeren izan ere biziuntan nik uste erronka handiak izan martugu, gero eta gehiago. Orain nik uste ageri diren, gero eta gehiago, batez kanbio klimatikoa adibidez, eta nik uste garrantzitsuak direla, ekintza horiek, bultzatzea eta laguntzea. Erteala, zentzu hortan, arro zaudela, ez? Bizizaren lekuaz eta jendean mugitzen dela. Bai, bai. Eta gaztetxerik badugu? Ez, Arizkunen ez, baino herriko haunitz, Elizondoko gaztetxe hor biltzen gara, eta ni adibidez ez, baino herriko deixente gaztetxe inguru hortan sartuek daude, laguntzen ekintza prestatzen eta bat, eta, bueno, sartuek ez gaudenak gutienez hurbiltzen gara, laguntzera, ekintza horietan parte hartzera, orduen, bai, bada Baztan mailan gaztetxe bat. Eta gazte ekitaldi dagokionez, Arizkun edo Baztan mailan, nolakoa da urtea? Bueno, ez da hola igual ekitaldi finkori, baino gazte ekitaldiak izaten dire tarteka. Azkeneko adibidez esanguratsuena gazte martxa izan zen, nik uste Zugarramurditik Elizondora etorri zirela eta gazte andana bat bildu zen, eta gero aipatzen alda ez da Baztanen iten, baina gu Berretemenditarra Rubi taldeak urtero gau pasan antolatzen dugu Larraintzaren. Bertan urteko fitxak, urteko gastuak, autobusak eta bar pagatzeko eta rugbia promozionatzeko ere ekitaldi polite dela, eta bertara ere rugbien jokatzea bezala, bertara ere urrengo urtetan jende animatzen dut, besta polite baite. Gonbita hor usten duzu? Bai, hortxe dago gonbita. Jon, orokorrean, zure uste, zeintzuk dira gaztak momentu hauetan dituen kezka nagusiak? Pues kezka nagusietako bat errain nuke, hasian errandatzuten bezala, gazte deixentek bai ingurunten itutelan, bai Arizkunen, bai Baztanen, orden gazte batzuk hemen ongi finketu daude, baino bertze batzuen kasuen adibidez, Irunera, Donostialdera ganbarra dire lanitera. Hoi, etorkizunerako gazte horiek hemen finkatzeko problema bat izaten alzen. Orden hori izaten alda gaztek dugun kezka nagusietako bat. Eta orain, Arizkun mailara pasaz, baduzu bertan aldarrikapenen bat pendiente? Bai, orain berriki talde bat sortu zen, Milo Txuri Biziri plataforma. Hor dugun kezka bat, izan ere helbetetik Arizkunera behar duten, interesa, arrobi egiteko interesa bada, eta hortxe gaude afera hori pixket segitzen. Bale, orain galdera pare bat egingo izkizut, kontzientziazioaren inguruan, alde batetik inguru giroa eta aldaketa klimatikoa da, eta bertzaldetik genero berdintasuna. Aldaketa klimatikoa eta inguru giroaren inguruan. Zure ustez, bertako gazteek baduzue ardura gai honen inguruan? Nik uste baietz, nik uste duela 10 urte edo 5 urte ez hain bertze, baino azken sasoi horietan nik uste nahi da, bai, beroak, elur gutiago, euri gutxiago, hegoaldea gero eta gehiago idortzen nahi dela, nik uste sortzen nahi dela, eta gai hauek gero eta gehiago nire bizian, gero eta gehiago atratzen dira. Lehen igual ez ziren atratzen solas hauek, baina orain gero eta gehiago atratzen dira. Eta hastion erran duten bezala, kezka bat
hoi Arizkungoa kanpora gamargara lanitera eta hau ere, kezka hau, hortan barnean ere sartzen alda. Ze nora egan bargara martxa hontan? Bertze kezka bat da hoi. Inguru giroa zaintzaren alde, badugu mugimenduren bat? Arizkunen bereziki ez, baina duela bai urte pare bat nik uste talde ekosoziala sortu zen Baztanen, eta bertan herriko lagun pare bat bertan daude. Ekintzak eginez, informazioa plazaratuz, eta bar. Eta gazteak solas izate, gai honei buruz? Bai, erranduten bezala, gero eta gehiago. Lehen gai hauek ez ziren atratzen, baina bistekoa da. Bistekoa da zerbait pasten nahi dela eta zerbait inbiar dela edo ideia batzu proposatu behar direla, zerbait egin behar da, bai. Hor usten duzu zure iritzia pixkat ere bai. Genero berdintasunen inguruan, ze ikuspegi duzue gazteok, emakume eta gizonen eskubide berdintasunen inguruan? Bueno, azken urtetan nik uste pauso handiak eman direla, baina bizten da ere bai oinik haunitzin beharra dela. Estereotipoak, situazio laboralak eta denatan dago. Orduen gauza haunitzin behar dire afera hortan ere. Eta gai honen inguruan, zein da gazten artean izaten zuen eztabaida edo solasa? Bueno, eztabaida edo solasa badakizu zein izaten alden. Batzutan uste dugu den nola jokatu badakigule, baina ez dakigu. Orduen normala da nik uste gaiuntan akatsa egitea. Eta hortan dago afera, akatsoiei konponbidea ematea. Norbaiti dakiena, galdetu, nola jokatu behar dut hemen, nola ez dut jokatu behar, zerriz, eta hoi da, ikasi. Bueno, eta berriz ere gaiez aldatuko dugu. Jon, zure ustez, zeintzuk dira edo zein da Arizkungo txokorik politenak? Bueno, Arizkunek egierteko txoko polita honiz ditu, kale hau bera asko gustoko dut, Errenkarrike kalea. Gaineko kalea ere arronpollite da, gero ere erreka aipatuko nuke, eta inguru giroa ere errango nuke arronpollite dela. Berdea, menditsua, niko ikusko dut, niko gustoko dut, herriko edozein mendi ere xoko politak dira, herri polita da nik uste orokorrean. Leku politek barra, ez? Bai. Eta herriko urtean zareko egun seinalatuak zeintzuk dira? Bueno, nik uste egun seinalatuenak inauteak, bestak eta egu berri tenorioi ere arronpolliteak diren. Hiru data horiek esanguratsuenak dira, nik uste. Bueno, zu bertakoa zara, eta badakizu zein den Arizkunen xarma, ez? Edo, bueno, baduzu aprezio bat. Zer kontatuko zeneko kanpoko bateri kontu mateko zein den xarma bai? Pues, kanpoko bateki zer kontatuko nion, hemen bizigaren tranquiltasunai buruz komentatuko nion. Natura, erranduten bezala mendiak, berdetasun hori, nola bizigaren, ongi bizigaren, ez gara estres gutikin bizigara nik uste, bueno, bakoitzak bere momentuak izaten ditu, baina nahiko tranquil bizigarela. Eta kanpoko lagun bateri, eguneko plan bat proposatu behar bat zenioke, zen izango zen? Nik uste mendi betera eramango niola. Arizkungo mendi baten batera, gero gosari batin, bista kus dezala, gero herritik buelta bat, errekara, zertaz ez, hola, naturakin lotutako plan bat ingo nion. Ederki, gainen bai ja elkarrizketarekin bukatzen gango gara, galdera montxo batzuk egin badazkizut, bukaeran, zuri hobeki ezagutzeko. Hau zabe? Bota, bai. Ederki, bidaiatza gustoko duzu? Bai, gustoko dut, leku batzuetan egona naiz, eta hasieran igual beldurroi nuen, hemendik atratzera beldurroi nuen, baina ikusi nuen etzela halako trauma edo halako abentura, eta geroztik gustu hartu diot. Eta ze lekutan ibila zara? Leku ez horren bertzetan, baina leku batzuetan bai egon naiz. Berlinen, Edinburgon, Cardiffen, Parisen, azkenekoa Irlandan. Eta batzuk, bertzatzu baino intensoak izan dira, ez? Durazioari dagokionez behintzat. Bai, adibidez azkeneko untan, Irlandan urte bat egon naiz bizitzen, eta esperientzia arronta aberasgarri izan da.
bertan Irlandako leku ezberdina bisitatu dut, Cork, Dublin, herri txikia, Cove, Kinsale, eta arront esperientzia interesgarria izan da. Non bizi zinen zu? Corken. Eta zer egiten zuen pixkat bizi dauteko edo? Pues, joan den urtean ganitzen, arata, uztaila bukara aldera, pixket COVID-ak intan ere buru ikusten zuen hemen oso geldi nintzela, eta bueno, probatu nuen, abentura hau, eta hasieran sukalde batean nahi nintzen lanean, bajilak eta garbitzen, eta gero pixkanaka nik beran ikasi nuen, mantenua, eta gero, bueno, bertze grado bat egin nuen Iruñen, baina, bueno, tekniko mantenimiento ikasi nuen horrekin, lan bat lortu nuen, grua industrialak kableatzen, konpontzen, eta bar, eta aukera oso aberasgarria, inglesez, gauz berriak ikasten, eta oso konten, egia erran. Ikasi zenuen, honitz? Bai, iniziatibare bai ikasten da, olakotan, bertze hizkuntza bat, bertze leku bat, jende ez ezaguna, batzutan bakarrik, bertzatzutan lankidekin, denetak ikasi nuen. Bai, tekniko aldetik, pertsonal aldetik, orduen, esperientzia arron positiboa. Eta etorkizunean, gustatuko litzaizuke bertze lekure ematea joatea? Bai, egiarran, bai, nik uste bastan leku ederra den, baina bertze lekuak ere bisitatu behar dira. Baina ez da aztu behar ere bastanen xoko ikeragarriak dugula eta horiek ere zauntu behar direla. Aritzakun, urritzate, nahituzun horiek, zauntu behar dira ere bai. Baina kanpokoa ere interesgarria da. Eta zer herrialdek adibidez? Adibidez, guretako antipodak direnak ezagutu nahiko nituke. Australia, Zelanda berria, bertan dauden isla txiki horiek, Fiji eta bar, leku interesgarriak ditzen zaizkit horiek. Hiria edo herria nahiago? Nik uste hori boladen arabera dela. Herriak gauz betzu maten dazkizu, hiriak bertze batzu. Zerango nuke herriai buruz askatasuna, tranquiltasuna, mendira joateran zara, errekara, hiriak bertze gauz betzuk ematen ditzu. Ekintza gehiago igual, ekintza kultural gehiago, jende berri gehiago, kultura ezberdinak, boladen arabera da nik uste. Eta hondatza edo mendia? Biak maite ditut egiran, baino mendiak ingelitu ara naiz. Kuste dut dena gusten zaizula pixkat, Kuste dutela pixkat dena gusten zaizula. Bai, dena. Mugitzea maite dut, bai, eta. Eta bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, nik uste oso garrantzitsua den hoi. Eta erranduten bezala, boladaka izaten alda. Batzuetan hirian, bertzatzutan herrian, bertzatzutan etxetik hurbil, bertzatzutan etxetik urrun, baino arron garrantzitsua da nik uste. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? Bereziki ez dut hola bereziki leku bat. Baina duzu ez eran, sekretua izatetik ez usteko, ez? Ez dut. Lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat? Zer rango nuke horri buruz? Netako arron garrantzitsua dena ondokoak ongi ikustea. Ondokoak ongi baldin badaude ni ere ongi egonen naiz. Hoi arron garrantzitsua da netako. Irakurtzeko liburu bat? Ez dakitzen aipatu egierran. Orain berriki hasi nahi historiako liburuak irakurtzen hasi naiz eta horietan nabil. Zer zaizuela, gehiago ongi pasatzeko edo ikasteko ere bai irakurtzea? Ikasteko gustatzen zait. Kultura, historia, zer gertatu zen gure lurraldean, zer ez, urruneko lurraldetan. Eta filme bat? Venga, El Señor de los Anillos errango dut. Txikitat ikusi dut, aspaldi ikusteko, baina... Hiruetako zein, hoberena? Bata edo hirua errango nuke? Ederki jo, honekin ematen dugu amaiera elkarrizetai, mi eskera honitz gaurkoan zure herriko bateak irekitzagatik, eta, ederki segi? Bai, mil eskerri bai, ongi segi! Kaixo, Nestor, zer moduz? Api, kaixo, bai, ondo. Bueno, hasteko gustatuko litzaidake zure burua aurkeztea ez, nor da Nesgraf? Bai, berez Nesgraf gea aita eta biok. Aita eta ni. Ni naiz Nes, Nestor Rotaño, baina berez naiz Nes. Eta Nesgraf berez da, sare sozialetan jarri genuen izena. Eta azkenean horrela gelditu dena.
Nexgraf bezala. Bueno, zure Eta hori. bai, esan, bale. Bai, hori. Zure aitarekin lan egiten duzula esan duzu orain, gero galetuko dizut horren inguruan, baina lehenengo konta eguzu pixka bat, nola hurbildu zinen grafitiaren mundura, nola izan da prozesu hori? Berez ikusten nituen bideoak YouTubeen, grafiti bideoak, 13 urteekin hori, osea, 13 urteekin. Eta, iten ditu marrazkiak paperean. Beti, klasean beti margotzen nun, eta etxean bai, aitak bai margotzen zuen. Eta, behin eman zidan grafitien gatik, eta esan nion gelako bati margotzeko. Eta ala egin genuen, margotzera joan ginen, hartu genituen txinatar bat den espraiak. Eta banti. Gero historia da, margotu nula furgoneta bat, eta orduan hortik aita harrapatu zian, eta egin genuen kurtso bat. Aita bai apuntatu zen, eta azkenan kurtsoa biok bukatu genuen, eta hortik aurrera, ja. Hasi nintzen grafitiak egiten, eta orain bukatu dugu muralak egiten, esate baterako, street art. Eta hori galetu behar nizun orain, nolakoa da zure aitarekin lan egitea? Zer sortzen da belaunaldi ezberdineko bi pertsonek grafitiak egiterakoan? Bere zongi, bera baditu bere... Azkenean, bera laguntzen hau, eta ez dakit, berak egiten ditu diseinu batzuk, eta nik egiten ditut beste batzuk. Eta saietzen egiten fusio bat. Eta, klaro, zorte handia izan zenuen zure aitak hori ikusterakoan, hori ez egiteko esan beharrean, lagundu zintuen, eta igual beste kasu batean, beste pertsona batek esango luke, ez duzu hau gehiago egingo. Ja, bai, hori egia da. Hor sorte asko ekinon, eta ez dakit zer esan. Klaro, ze kasu askotan... Bai, azkenean berari gustatzen zaio margotzea, eta aprobetxatu zuen, eta lagundu egin zian, eta beste alde batetik, bera bai margotzen dago orain. Ze kasu askotan ikusten dugu nolabait grafitia oso modalitate kriminalizatua dela, ez? Bai. Zergatik uste duzu oraindik hori gertatzen dela? Ze berez, berez grafitia nik uste ilegala dela. Eta ez duela legala izan behar, ez da ere. Nik niretzako egiten detena ez da grafiti. Deitzen dio gehiago arte urbano edo street art, ere egin izan dut grafiti. Baina pentsatzen dut grafitia ez bazela ilegala izango, ez zela berdin ikusiko, grafiteroentzako ez dutena grafitia egiten. Izango litzatekela, ez dakit, beste gauza bat, ez dakit. Eta zure obrak ikusi ez dituen norbaitentzat, nola definituko zenituzke? Gehienak erretratuak dira, baina azkenean ez dira bakarrik erretratuak, saiatzen naiz beti ez dakit, puntu desberdin bat ematen edo erretratuari, edo azkenan ez ditut bakarrik erretratuak egiten. Esango nuke dela estilo baten bilaketa edo bai. Nere estilo propioaren bilaketa. Oraindik ez dagoela zehaztua, eta gehienak dira erretratuak. Eta horrela, saiatzen naiz kolorekin jolasten eta gauza ezberdinak egiten. Ez estankatzen, gauza berriak probatzen.
Eta, bueno, Hori ikusi nuen lehengo urtean Liga Nazionalean 3. postua lortu zenuela. Nola bizi izan zenuen hori, nolakoa izan zen? Ba, oso ongi, esatu baterako, ze aurrekoan, osea, 3. hau gelditu nintzen ligan ez, aurrekoan irabazi nuna edo empate gelditu nintzen, edo ez dakit. Hori ez zen izan presentziala, izan zen, ba, sarez, Instagrametik. Eta orduan, ba, aurtengoa, oso ongi, ze, ez ateratzen dio. Izan zen presentziala, eta, nola conocí, tío, nola conocí. Ezagutu, hori da. Ezagutu nituen grafitero guztiak, ligan parte hartu zuten grafitero guztiak, eta gozada bat, bai asko bilatu genuen, leku askotan egon ginen, eta hoberena izan zen jendea ezagutzea. Eta berriro parte hartuko duzu? Bai, hasi da, nahi dia los graffiti battle, edo bataiekin. Aber zintzu klasifikatzen dira, eta... Eta orduan konta iguzu hori, zein izan da zure azkeneko lana eta zertan ari zara orain, bueno, esan duzu parte hartuko duzula, baina zer konta dezakezu? Ba, azkeneko lana izan da Hernanin, feministen plazan margotutako mural bat, gaia zen Hernani buru jabe, eta orain egia esan nahi naiz diseinuekin. Ez nago asko margotzen kalean, baizik eta diseinuekin. Ze guraldia gora eta bera dijoa, ezin da asko margotu. Osea, Baina bai, ondo. Enkarguekin lan egiten duzu? Bai, enkarguak dira. Bai, gehienak enkarguak, beste batzuk nere kontu margotzen ditudanak, eta horrela. Eta orain ja, pixka bat amaitzeko, jakin nahiko nuke etorkizunari begira, zer gustatuko litzaizuke lortzea? Etorkizunari begira lortu nahi nuke estilo propio bat eukitzea, mural handiak egitea, eta hontaz izitzea. Gehien bat nire estiloa bilatzea, aurkitzea. Eta mural handiak badira, hobeto. Aprobetxatu ezazu orain, zure burua promozionatzeko, non aurki... Azkenean ez da bakarrik margotzea, ere bai egon bertzea, esan dezunakin promozionatzen, sare sozialetan, etxean lanean, diseinuak egiten, eta hori, bai, esker. Sare sozialetan zaude, Instagram, Twitter, nola da zure erabiltzailea? Nexcraft, berez gehiena aktualizatuena da Instagram, baina ditugu guztiak. Twitter, igual TikTok ez dakit oraindik, baina segura eski eukiko dugula. Baina bai, Nexcraft deitzen da, Nex ni nahi, eta graf de graffiti. Eta horrela. Jendeak bila dezan eta ikus dezan ez egiten duzuna. Bai, YouTube bai badakagu. Igo izan ditugu bideoak. Asi, como dato. Horrela ikusten dute eta bisitak ematea eta like ematea. Hori da. Bueno, Nestor, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta zorte aurtengo eta egiten duzun guztian. Mila esker. Eskerrik asko. Agur. Venga. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.